Our next pitch in block 2. Gure hurrengo pizza estudioan egingo da, Fernando daukagu, Savi Data Systems startupetik, eta online daukagu Javier, bazkide korporatiboa da, Fagorretik, eta grabatutako bideo batean dago. Hobe etitzetik dator. Jon, hitza zurea da. Egunon. Kontatu nahi dizuet IPFren istorioa. Ala, makinak diseinatzen eta eraikitzen ditu apar fabrikatzaileentzat. Eta oso merkatu lehiakorra da hau. Ala, Angel da CEO-a, eta bera guazekien lehiakortasun abantaia beste gauza batean oinarritu behar zela. Berak ez zuen makina fabrikatzailea izan nahi, baizik eta zerbitzuen hornitzailea. Horrela, hasi ginen elkarrekin lan egiten, hasi ginen tresna berriak sortzen eta datuak aztertzen, prozesua ulertze aldera. Hala, horrek aukera eman zion enpresari ezagutzak saltzeko tailerraren inguruan fabrikatzaile batzuei, eta hauek dira adibide batzuk, KPI horiek ditugu referentzia kontrolatzeko, eta badaukagu produkzioaren analizia edo prozesuaren parametroak. Orain, IPFek konponbide integrala saltzen die bezeroei tailerretik proiektuaren amaieraraino, eta horrela 300 baino gehiago areagotu da fakturazioa. Eta Javierrek garrantzia handia izan du zifra horretan. Eta gainera, IPFren bezeroak ari dira sistema hori erabiltzen, eta 300.000 eta 700.000 euro bitarteko aurrezpenak dituzte planta bakoitzean. Espezializatuta gaude, enpresa industrialei laguntzean datuak aztertzen ditugu, eta horiek informazio bihurtzen ditugu, eta hori bere bizikoa da. Horrez gain, gure emaitzak hobetzen ari gara gure bezeroen zerbitzuentzat. Hauze da gure historiala, proiektu askotan lan egin dugu, herrialde askotan, eta bainden bazkide berriak ezagutu genituen. Eta ideia horiek aplikatu nahi zituzten, eta orain zuzenean kontatuko dute. Beraz, nahi duzunean, Javier, zurea daitza. Hi, from Fagor Ederlan. Egunon. Fagor Ederlan, liderra da, eta osagaiak fabrikatzen ditu automozioaren sektorearentzat. Bind 4.0 hori esker, prozesu horiei aurre egin nahi diegu gure transmisio unitateetan. Hala, Sabirekin egon ostean, produkzio parametroak aztertu genituen hobekuntzak egiteko, eta horiek oinarrituta daude datuen analizian, alegia. Horrek aukera asko eman dizkigu aukera izan dugu eragin oso handia sortzeko sektore honetan, eta 2 proiektu aukeratu ditugu. Horietako lehenengoa da kontrol prozesu bat, zeinean prozesu industrialak hobetzen ditugun, eta horrez gain errendimendua hobetu nahi dugu makinetan. Hala, Sabiri esker, hori egin ahal izan dugu. Eskerrik asko parte hartzeagatik, eta eskerrik asko Bindi ere bai, kontaktuak eskaintzeagatik startup horiekin. Adituak direnak 4.0 teknologietan. Hala, garatzaileak eta fabrikatzaileak gara. Sistema sinematiko konplexuak sortzen ditugu. Gure sistema oinarrituta dago pieza bakoitzean, eta prozesu malguak behar ditu errekerimendu berrietara egokitzeko. Eta aldakorra den ingurune honetan gure erronka da produktuaren kalitatea hobetzea eta prozesuen eraginkortasuna hobetzea beti ere sortutako datuak tratatuz. Eta horiek sortzen dira produkzio urrats bakoitzeko, alegia. Hala, lan egiten egon gara Sabirekin, eta 3 fase ditugu. Lehenik eta behin, tailerrak egin ditugu aukerak detektatzeko eta proiektuak aukeratzeko, eraginik handiena dutenak noski. Bigarrenik, datuak integratzen dira parametro guztienak eta prozesu osoan. Hala, odeiaren bitarteko analisi prozesu bat egiten da, eta 3. eraginkortasun neurriak aplikatzen dira, eta adierazleak aplikatzen dira prozesu versus produktu ideiarekin. Eskerrik asko Fernando, eta eskerrik asko Javier eta Anton. Mi esker.